Jakinen duzuenez, maiatzaren 19tik 23ra Nafarroako auzitegian 7 baztandarren kontrako epaiketa izanen da. 2021ko udaberrian, Bertze Ozenaka herritarrekin batera, Arosteiko proiektu urbanistiko espekulatzailearen kontra egindako kanpaldian parte hartzegatik epaituko dituzte. Gure ingurua suntsitzea helburu zuen obra hura. Denen artean gelditu genuen. Eta berriki erran dugun bezala, guk ere akanpatu genuen. Oroitarazi nahi dugu Aroztegikoa herritarren borondataren kontra behin eta berriz inposatu nahi izan den zaigun proiektua dela. Nafarroako gobernuak, Palazio de Arostegia SMRi legez kontrako proiektu eta ekintza guztiak onartu dizkion bitartean, herritarrak babesik gabe utzi gaitu. Proiektua UGParen bidez onartu eta enpresari herri lurrak zein nekazal lur pribatuak oparitu zizkion. Baztango entitate zein herritarrei erabakitzeko eskumena ebatziz. Egoera honen aintzinean, herria behartua izan da bere burua defendatzera, desobedientzia zibila praktikan jarriz. Orain, lurraren defentsan egindako ekintza demokratiko batengatik zigortu nahi dituzte. Denera, 20 urteko kartzela zigorra eta 53 milioi euroko indemnizazio eskaera 7 lagunen gain paratu nahi dute. Derrigortze eta bortxa delituen akusazioarekin batera, talde kriminal bat osatzea leporatzen zaie. Argi utzi nahi dugu, zigor hau ez dela 7 herritarren kontra bakarrik, herri oso baten kontra baizik. Zigor eskara hau gauzatzen bada, Euskal Herri osorako alimaleko aurrekaria ekarriko luke. Herri mugimendu guztien erabateko kriminalizazioari ateak irekiz. Tamaina honetako erasoak, tamaina bereko erantzuna eskatzen du. Beraz, baztandar zen Euskal Herritar guztiak deitzen zaituztegu ondoko asteetan antolatu ditugun mobilizazio eta ekintzetan parte hartzera, eta elkartasuna adieraztera. Akitzeko eta ez atzentzeko, guzti hau 7 auziperatundako absoluzio eskatzeko egin nahi dugu. Desobedientzia zibila ez baita delitua. Absoluzio Aroztegikoen dako. Aroztegiko UGPa gelditu.